Pompa mortis, magis terret quam mors ipsa. Bota zuen, latinkada erabiltzeagatik, trufa egingo ziotela jakin arren, irain bat bezala, haserre, Julia beste niritziarekin bat zetorrelako, eta ura ere, hurbil zekion eskatzeko ohi bezala lurretik besoak luzatuz. Barrez ikusi zuenean, esaldiaren iturburuaz galdezka, norena da? Zenbat akizun eder horrek, norena da? Esaten zion maltzur. Alde egiteko asmoa agertu zion eskua airean astinduz. Uxatu nahi lituzkeen eulninekosoak bailiran hitzak. Banoa, eta pausa baten ondoren, hemendik erantzi zuen. Baina etzen mugitu. Behar bada, Jon Igartuak alde egitekoa aipatzen zuen lehenarekin egin ohi zuenez, gaua luzea da eta bizia laburra, oroitaraziz eragotziko ziolakoan. Jon Igartua isilik geratu zen, ordea. Denek errespetatu zioten erabakia eta hurrengo isilunea, parrokiako kanpaiotsek azpimarratua erabatekoa geratu zen. Sala zeharkatu zuenean gora begira zeuden, soinu goibelura airean zintzilik legoken zerbait balitz bezala. Atzeman ezin. Jadanik, kaleko atean, Julia beren atzean sumatu zuen, hitz bat desiratuko zukeen. Eskakizun baten aierua geratu ahal izateko, baina hark, kontuz bidean besterik ez zion esan, iritziz aldaraztea zinezkoa iruditzen zitzaiolako seguruenez. Kontuz bidean esan zion Juliak, eta berak ez zuen jakin ulertzen hori esatean maitekor eta goibel begiratzen zioten begiezeek egin zioten gonbita. Jaka janzteko aitzakiaz, atal aurrean luzatu zen hala ere, handik, abelosaren jardun monotonoa entzuten zuen eta zertaz ari zen ezin jaso bazezekaen ere, zeinu nabarmen bat egin zion Juliari, hark nazkatu egin zuela adierazteko.